Anguz, liluratuta zegoen Europa hegoaldetik zetozen arrantzale haiekin. Kalitate honeko arraina harrapatzen bazekiten, baina harrigarria zen nola egiten zuten lan, oso modu bakunean. Herritxarraketa erabiltzen zituzten sareak ondoratzeko. Ez zuten zerikusirik Alemaniatik edo Danimarkatik zetozen ontzi industrialekin. Euskaldunek ez zuten behar gauza handirik arrantzan egiteko, sare batekin nahikoa. Anguzen ilusioa kantauri izatzetza ezagutzea zen, ala aitortu zigun behin. Andrea gaixori nomen zeukan depresioarekin, baina bizkortzen bazen egingo zutela ostera Euskal Herrira. Bitxia zen egoera, aitaren ustezko arerioa Euskal barkuak preso hartzen zituen gizonura orain Euskal Herrira etorri nahian zebilen. Gu joan ginen bezala estornoguei ezagutzera har gurea ezagutu nahi zuen. Aurreko gauean, Royal Hotelen afaldu genuen ostatuko gizonak esan bezala, itxasapoa erreta, afariaren bukaeran, amak ezusteko bat eman zigun. Bere diarioko pasarte batzuk irakurri zizkigun. Aita falta denetik idazten du egunerokoa. Kontatu egiten dizkio geroztik familian gertatu diren gauza guztiak. Ez begiratu horrela, karta bat idaztea bezain erraza da, esan zigun duela 8 urte. Bere asmoa kontatu zigunean. Arrantzazura joan zen bakarrik, eta antzez hasi zen idazten egunkaria, 2000 urtean.